gerozet handiagoa bilakatzen ari da koronavirusak Aiaraldean duen eragina. Larrialdi egoerak iraun bitartean, tokiko erakundeek jarduera publiko ia guztia eten dute. Ostalaritzan eta dendetan ere nabaritu da eragina. Bi zentzutan nabaritu da eragina eskualdeko establezimenduetan. Alde batetik, jende andana bertaratu da elikagai saltokietara oinarrizko produktuak erostera. Asko gehiago, gainera nabaritu dugu. Gaur, atxo eta suposatzen dut urrengo egunetan ere izango dugula. Kontrara, taberna eta denda ugarik pertsiana jaisteko erabakia hartu dute, oraindik horretarako agindu ofizialik ez egon arren. Uste dut, Aiaraldea ere heldu dela egoera eta nik uste dut orain egoera larria da. Lehenengo hasi zen Gasteizen eta poliki-poliki ja etorri da eskualdera, eta bueno, egoera nahiko larria da eta bueno, txarrena izango da jentearen daukan sensazioa. Orduan, karo, komertzioetara eta tabernetara jentea ez da joaten, dago psikosis bat, eta nik uste dut, ba, bueno, neurriak, hartu behar diren neurriak lehen eta behin hartzen badira, hobeto dela, ze orain pasatzen ari dena, tabernak, hosteleria eta komertziok eta zerbitzuak, jentearik ez dago, orduan, karo, gaude iaia danak geldituta, eta claro, txarren izango da daukagun gastuak, ezta? Zelan zelan egingo du frente gastu horretara, ezta? Ta bueno, hori da hemengo egora. Gero Laudion badakit Laudion ja izten ari direla komertzio batzuk, Amurrion ere batzuk bere kabos esan dutela nahiago dute iztea, ze azken finean ez dago jentea eta egiteko gasto gehiago, ba erabaki dute iristea. Dena den, bueno, egoera, edo akontezimentos, hain ari joaten diren moduan, ba, claro, orain pasatzen ari duguna, igual arratsaldean izango da beste gauza bat. Dekreto de sanidad, edo, jarri dute, orduan, ez dakigu ze pasatuko den. Baina hori, pasatu behar dena, lehen eta behin pasatzen bada, hobeto, lehenengo izango da ja irteera. Eskualdeko udalek euren aldetik neurri gehiago jarri dituzte indarrean. Asko murriztu dute euren jarduera publikoa. Tramiteak posta elektroniko edo telefono bidez egitea eskatu diete herritarrei eta aurreti asko zita eskatuta soilik izan ahalko da aurrez aurreko arreta. Toki publiko ugari ere itzi dituzte, umeentzako parkeak, bolatokiak eta frontoiak besteak beste. Modu horretan, etxetik kanpo jarduerak egiteko dauden azpiegitura gehienak itzita daude eskualdean. Koronavirus kasuei dagokionez, gaur kasu bat konfirmatu da Laudion. Bestetik, hemendik aurrera etxetik lan egitea adostu dute Aiaraldea kooperatiba elkarteko langileek. Aiaraldea edabideak koronavirusari buruzko jarraipen berezia burutuko du datozen egunetan.